Eharra bisigua gauna eskuartia, meitu amuta guzti, meitu ze gauza freskua, eta txingarrak hor, martxan. Bakizue hori jon bisigun haundila da gau asteburuan, eta gaur, parrillo bat etorriko zaigu, eta jubilatua dago. Ez dakit, hortik giluan pasian edo zer, baina ni hemen osai, osagai guztiekin prest. Guantxe gatoz, bisigu eharrau txingarretan itea. Kaixo launak eta Luis Mari Uranga, ongi etorri, zer moduz? Ondo, zer merko. Plazer handi bat hemen izatia. Igualmente, bai. Baizue, Xixarioko nauzi izan zea, zenbat urtean egon zean parrilan lania? 44, soldo eskabukatu eta 44 urte. Oain zenbat urte ja jubilatuta? Abendun, 2 urte imitu. 2 urte, ez zaik astu bisibitea, ez da? Tarte gaitetu, handik batzu. Gaur guetzako ingo igu, eta zuentzako ere bai, eta aldi berian ingo deuna da, geho patata batzu pergituta, piperra da bat, entxala tomate lagungarri bezala, eta ez dik ezer gehiago berbisiguak, ez da? Beno, jarra. Hemen. Hemen dago sekretua, ez da? Bai, batzu ja, ospina, kaiena, batzu ja, olio pixkat. Oidek, bakoitza bere sekretua, ez da? Sekretua handi alda hori. Gaurreak utziko hemen benetako sekretua? Betikoa, berroita urtekua. Ba, geratu zaitezte, eharrateako zaigu, eta zuire alateako zaizueta. Bueno, lagunak, eta Xixario, Luis Mari nola dituko jat? Luis Mari, Luis Mari, bale, ni Xixario, ezela, osagutuz betita, bai, Luis Mari Uranga. Bale, Luis Mari, bueno, Luis Mari keak utziko igu, nola ingo deun bisigua hori joko erara txingarretan. Eta hemen dakauna da, ba, eskamak enduta, ondo garbituta, tripak eta ateata, eta hau, listo zekau, ez da? Olio pixka gatza eman, eta parrilan jartzeko. Gero, adi ibiliko goea, danok ikasteko dago eta. Eta gero hemen hau, bai batzu ja ospina eta pipermina, hau refritu egiteko, ez da? Kele pariota hori preparatzea aldezu ezu gainetik. Guk hori jonez. Hori jonez, bale. Eta gero ingo deuna da, lagungarri, patata batzu prejituta, hemen bai piperrakin orilla, berdia eta korrillakin tira batzuk ingoituta piperra bat ingo deu lagungarri bezala, piperrak gernikakoak ere bai prejituta, eta geho nola ez, hemen ni ustet inorreztala jun Xixarioa, bisigua janda entxala onduan, ez da? Beti. Eta nola udako sasoian gauden, tomatia jarriko deu, tipulina pixkatekin, gindila batzuk, hemen da gau ospina eta olio eta gatzakin pixkat alina ingo deu, gainetik botako jau, eta geho, ikusiko deu, nola irikitzeun, nola iteun, distantzik, eta hoidan ekasi behar deu. Bueno, eta hau esan da, lanien jarriko geha. Bisigua zenba denboan iten du? Guan beste gotako zuta, ez da? 25 minutu. 25 minutu. Lehen da bizi patatakin hasiko geha. Lagunduko aldiakik patata zuritzen. Emango jatemen zuri gailua, zegan amazu. Honekin ondo? Hobeto, ez da? Primera. Venga, zu horrei heldu, jarrikotena da, lapikua olioakin martxan, patata jartzeko, eta beste bat piperra dantzako ere bai. Bueno, Xixario ez dakin antzako, hori jon dao. Hori jon zehazki, beti hor, ez da? Plazak gurutzatu eta hor, kale kantoian, ez da? 76an, beti hor. 76an, Mila behatzireun da 76 urte. Batxiz, lamar, hain beste urte. Eta hori zenek irikizun? Gure aitak. Zure aitak irikizun, Arrantza alia zan, da geho arrantza utzizun. Eta launak zantze joen, zau zer gartzak eta nire amak izan zuen, tabernan jarriko dugu, restaurante bat, zauria. Eta hola zizan. Hola zizan. Nina ez biharrena, Zuzea, bigarren generazioa, ez da? Aitak soldauzka nahi bukatu nunen, iritemen sortzen, ja parrilla jarri nintzen. Ja parrillan jarri zinean, soldauzka bukatu eta lanea zuzenian. Directo. Directo, Bai. Aitakin broma ikeltzeon. Broma gutxi. Oire, ne aita ere alako batean nahi batek esan zitxon, ez dakit, 18 urtekin da. Ze, gaina uste teneko guala, nahi zarren eta. Aita! Ja ez da gustatzen ikastia eta ez da gehiago ikasiko. Bale, oso ondo, ikasi, bia sortitan lanea. Zalde gala. Gaur, año sabatiko eta holako egetzitxon, Ez da? Ez. Ondo. Oporra justu guztu. Oporra justu guztu. Urten behin,
Segi aurrea. Eta segi aurrea. Zenbat bixigu erretakoak zeatea zueko, Ez, betu, nik gauzat zango zu, nire aitako ire asko kontatzezia izatikan. Gaur egun honea kostaldea tortzen dian jendia askotan getaira, ez da, errebolua oso famatua da, eta beste arrai asko, eta leheno garai baten ezautza tortzezian nola pixka jan goxoagoak itea, baina guen dela 50 urte, parrilean jatezuna arraia hori joa jutezan. Bai, kostako, osea, kostako, baina hor beti zeon, bai katxina, o bai xixario, o bai josemai, baina zenbat bixiu erreko zian hor sasoi batian, Paperik ezto, baina nik karretik enekan handikan, sofretzakoa, eta 74 izan zion gure arrantzale batek, 22.000 kilo bixiu erreko nitula urte baten. 22.000 bakarri xixarion. Bai. Osa, heldu kontuiko. Aukera asko txeon, ensalada, bizuleta txuleta. Hori jatea jutezan jendia, parrilan, bizigua jatea, ez da? Bai, bizigua. Bai. Agio txuleta, aia sake garra deken, Bai, ez da? Hoi goziak ez da inor juten, ez da? Hoi, 22.000 kilo. 22.000 kilo, aia, ma. Zesageraua. Oain asko segutxu jo, erratxe, 6.000 kilo. 6.000 kilo, bai, baina gaurre bai geho kogotia sartu ban, beste historike bai sartu dituen, ez da? Sakua, olengua, kogotia... Bueno, arra gehiago nola aukera duen, jendia, gehiago... Aukera, bai, eta gaina bisigua garestitu, gaina lehen hori bere garaian izuan hain garesti izango, ez da? Orduan, 87 pesta. 87 pesta? Pesta, Hori zema sentio. 87 pesta, eta 50 eurotik ez da gazte. Katxiz da, mar. Alde harra. Negora, 3.000 pestakin, furroneta bat bentetzen duen. Ope, oza, 3.000 pesta garri, guatxe dila 18 euro. 1 kilotik gora, 1 kilotik gora bisigu ekartzizu. Pasaitekan ekartzen. Zeta mainako bisigu etortzuan? Beti txikila pantxituak eta olare bai, o beti bisigu... Bisigua da, 700 gramatik gorakua. Vale. Bezala berka o lamotia o... Bai, pantxitua. Bai. Eta komerziala da, 800 gramotikan kilo eta berreunea. Vale. Bientzat. Vale. Digo, laguentza balema, ondilloke bat da. Bai, kilo berreo, kilo lare, bai. Baina gutxi ikuste jaia kilo lareunikoak eta kilo... Hondik ikuste. Asko ez, baina ez hainbeste. Vale. Bueno, hor patata horiek, bitu, hau ingo jatenak endu. Eta, ingo jatenak lauan hor ronduan dakazu. Hola, patata normalak moztu, zure guztua, vale? Hor olioen jarrien martxan, da horrea botako ditugu. Eta, dudik gabe, beti parrilla izan dek protagonista, ez da? Bai, gu parrilla, hori joan parrilla beti. Hori joan beti parrilla. Bai, bodego katxina guk eta zarazuak, eta beti ikutu parrilla. Zentrua parrilla izan da beti. Nola kudeatzen dezue parrilla? A ber, jungo izian, eta horrengo, noiz eurotan pizten da parrilla. Ia area jutea eta baskaiak ordu bat errik artezti, azten, baina 12 ja parrillak ja pizten egia, ez da? Amik eterritan, 12 larden gutxin botzen jau, ikatza, saku bat o saku terdi, udaran gehiago, eta ordu bateako ja, dana txuri-txuri otea, txingarra, zabaldu, eta palakin jotze deu, gehiago gontatzeko zuba. Bai, Porque dana kompaktu gitea. Vale. Eta nahi zuen tenoriak muitu, eta beti hor zube otea. Vale. Porque arraiak errein berdu. Bai, ez du egosi bihar, ez egosi, erre. Azala eta... Horre bai adibidez, desberdintasuna dago, beti getai aldea eta beste leku askotan, pixkat gorago erretzea arraia, baina hori jo nik ikusiat beti, hau honen kontra egia, ez da? Bai. Kaja nolakoa dan, olako bat utzi. Olako bat utzi eta listo, Ia pregiuta, zela, erretaik esatekena, egozita erreta, ez da? Zugare kontrolatu, berdu pizkat. Zuga asko bale mado, beste aldea aldatu. Eta, aurduan, bueno, parrilla izan da beti nahusi, gero bai, entxaladak, esparraguak, nola ez, Nola ez, Ze gauza gehiago, topatek duguan xixario? Gambak asko ateatzea. Gamba asko, Ugelbako, hoi freskua da. Hoi plantxan vuelta inda? Txikitun, minutu baino lehen nuo, inda daude. 30 segundu eta kanpoa, ez da? Gamba izugarri saltzea. Izugarri, ez da, hombre, eskegila esan zoze jatea intxaladita gambita batzu eta bixiguakin bukatu, txapeldun, ez teke zer gehiago. Eta hor tartetan, norbait esparrekitu balena, o piperren bat, ose hola, ez da? Piperrak egena, txuletak egin da jute janak. Bai, ez da? Ara egin bai. Eta zezan benean, Xixario, gaur egun, eskaintza berdina topatuko aldeu, Xixarion. Ni patxe duzte. Zuke releboa pasa ezu, ez da? Zein da hon nahusi guain, guandala bihurtetik? Nekin, hemen 8 urte da makina. Jope. Bea, Mexikenua da, Tijuanakua. Vale. Eta parrilla asko gustatzen jona, Gozatu ite igorre, lana, ez sufritu, gozatu. Gozatu, Eta beak hartu.
Berak hartuik, eta gauza berdinakin jarraitzik, oso zen berria sartuik edo... Ez, igual zeitzeu, Ondo dauna ez aldatu berda, Ez ezer aldatu, ez? Ez dik ezer aldatu, Ez. Ze ona. Pasatzea laiz vigilatzea batutan, aberrondo aidan, no, zen. Goia mizionau. Nahi gabe. Nahi gabe ere behiratu, berra? Ba, jeste nahiz, hola lagunak edatortzea nahi handa. Ba, beti, buelta baite dut. Azta bukaran gehien eta, Bai, Eta, bueno, erretirua etorri guain 2 urte esan dezula, zemuz pasa guan erretiruan? Ondo, urte asko horren zai? Ez, Ez, beste urte bete pare bat segituko nun. Bai, Fetxa garri nun, da nahi izan ion, da... Bueno, utzi nun, baina... Aurreneko 5 hilabete oso gaizki, Oso gaizki? Porque... Estrés post-vacacional, esateana? O de estrés de jubilación, no? Luzio ere, bai, bakazio baino, bai. Eta nahi bakarrikan ez, hoi da nahi pasatzen da. Nere amak oso gaizki pasazia, nere amak bai errelegu entzin argina non, guri anaiei, eta hori, ni uste jate, oituta zaudete, 54 urte, beti jendiakin, egun honak eman, komprakin, bestia, bizimodua da, ez da, azkenian. Bizimodu aldatzen zaikenian, ba... Hori aldatzeanen golpitikan, malo, no? Danak, launak, pues eme katxinako esatuko, ez? Bai. Harre, 6 bat hilabete pasa ditun, Bai, ne amak, bai, urte bete ia, baserrin da raro, eta gaizki, eta ez ekila nun... Bai, ezin bete, ez da? Ezin bete, zoze falta. Eta launak... Eta zein nuan lau hilabete horietan, zeite guan hori ekiteko? Goizen, atera, ibili, eta geho, itxen gelitzen dituen, periko aletu lazela zai. Bai. Eta targa kruzigarra makin da, telezio eta... Baina... Eta zeitea, zarra sentitzea izo, esateko, ostia, jesti balio jubilatu infen, zeatikan, edo? Hori ez. Hori ze pentsonen, segura. Hori ez. Baina, jendiakin harremanak eman da, 54 urte jasata, golpetik anun bat bestea, oleitia. Hoi dane pasatzen, eta guan laun azkat, jubilatu behar duenak eta nahi zaten. A ber, nola pasatzen nahi nintzen. Eta, hasieran beti, holako histori, pasa inberdia azkenia, no? Baina guain ja biatu aldekin elekoa, guain bueltatuko izan berriro, o ja ez izan bueltatuko? Tarteka. Tarteka juteko nintxoke. Bai, hiltzen hauke horro, tarteka. Launak izateien, launtza, Ados. Hori dein bihar da, noiz benka, bai. Goatzeko puntu horiek, ez da? Ez azultzeko. Hemen guainze, golpe batzuk emango zizkio gone itxukun jartzeko, ozein berdioko nahi guain bere puntxoa jartzeko? Pixkat jetxiko deu, eta jarriko deu, direto jarriko deu. Jo ikusi, bere artilu joakin etorri zaigu, hau, hau soldadoria nada, baina hau garbitzeko ere aproposa, ez da? Eta gero, betu hau, ze berezia ekarri duen, kontatu jendia izertako da hau. Hau da, bizi guai, geho, parrillak hemen nolazken, tartiak, hau ondo zartzen. Eta nik honekin ohituta nola non, honek arraiai, toki gehiago hartzen jo. Ondo hartu eta asala horre amatek, da ez da peauta gelditzen, ez da? Abek ez du ole maia, gutxixo, Gutxixo. Eta asuntua da, beste lekutan, beti bezugera deitzen dana, edo arraiak hartzeko beste saski horiek erabiltzen dira, baina hori jon, beti zuzenian, parrilla gainean, ez da? Dana zuzenian, guan ikasiko dugu. Ingo deuna da bitartian, erreportai bat ikustea jungo gea, hemen patatak martxan, piperra da ere bai, eta jungo gea Bilboaino, eta ikusiko zue, bertan ingo igu zerbait, goxo-goxua, balkaiua usten dut. Oaz ikustea, brandada usten dut. Oazen. Apa, Joseba, ongitorri Bilbora, hemen Salbeko plazan gaude, Alex Rueda naiz, sommeliera, eta gaur, gastronomia Bilbao ezagutzera, etorri gara. Gastronomia Bilbao proiektua hasi zen martxoaren bian. Bi bazkide daude hemen, eta proiektu global bezala sortu zen. Hau da, ardoaren kultura eta gastronomiaren kulturari buruz, jendea disfrutatzeko, ez da. Hemen gaude wine bar batean, ezberdintasun hori betiko tabernetekin edo upategi txikiekin lan egiten dugu. Horatzean daukagu sukaldaritza eskola bat, gero bebai daukagu gourmet denda bat, eta hor, pixkat ardo ezberdinak saltzen ditugu, eta gero bebai daztaketa gela bat.
beste gauzak prestatzen ditugu, hau da, ekitaldi bereziak edo profesionalak edo enpresa batek ez dakite zeo zer prestatu nahi badu edo orkestu nahi badu beren bezeroentzat edo adibidez, gube bai hori egiteko lantzen digu. Eta gastronomia kulturen ondoan guztia hor sartuta, ezta? Gaur adibidez, artetxe enpresa etorri da gaur goizean, aurkezpen bat egiteko, lankidekin, bazkari hartu dute bai, eta orain eskolan tailer bat egiten ari dira, eta team building edo bezalako gauza oso polita da. Horretaz aparte, noski, gure eguneroko bezeroak, hemen gaude ateak irekita, horre ardo eta gastronomi kultura ederrarekin hemen gurekin ondo pasatzeko. Bueno, orain sukaldera jungo gara, hor Mikel, gure sukaldari burua egongo da zuen zain, eta ia pintxoren batzuk edo prestatzen ari da, ia zer egiten ari den. Gaurko errezeta pintxo berezi bat izango da. Bakarea brandada gratinatua. Lehengo eta behin, patata uretan jarriko dugu egosteko. Gero makaioa ere jarriko dugu egosten. Errezeta hau, 16. mendetik dator. Makaioa hemen oso tradizionala denez, historiadoreak esaten dute, hau Nafarroatik edo hemendik etortzen dela. Hasiera batean, liolirekin nahazten zuten bakailoa. Baina gero, errezeta aldatu da eta orain patatarekin egiten da, normalean. Kaienak ipiniko ditugu konfitatzen. Ni hasi nintzen Londresen lan egiten, garbiketan, eta, asko gustatu zaidan sukaldean lan egitea, hasi nintzen Leioa eskolako, ostalaritza eskolan ikasten, eta jatetxe askotan egin dut lan. 20 zerrak egingo ditugu, eta gero labean ipiniko ditugu lehortzeko pizkat. Orain, nahasketa egingo dugu. Patata apurtuko dugu, bakailua desmigatuko dugu, eta konfitatutako olioa gehituko diogu nahasketari. Nahasketa jarriko dugu ogi zerran, eta maionesa pizka batekin ipiniko dugu labean gratinatzeko. Gastronomia Bilbaon, dakizuenez, ikastaroak egiten ditugu. Ni sukaldari burura naiz, eta ikastaro hauetaz arduratzen naiz. Normalean, ikastaro trinkoak dauzkagu. Adibidez, pintxo ikastaroak, arrozen ikastaroa, edo euskal kulturako ikastaroa egiten dugu. Baina, hilabetero aldatzen dugu, eta nazioarteko kurtsoak pintzen ditugu ere bai. Joseba hause da gure gaurko proposamena. Eta, hemen egon gara zuen zain, Gastronomia Bilbao, La Salve plazan, 6. zenbakia, hemen Bilbon, eta, eskerrik asko. Agur, Joseba, hurrengora arte. Venga, Mikel. Venga, Ipi! Aupa, bikote, mila esker, ze gauza honaken branda edar bat, patata bakailua batzu ondo pregituta, oidena ondo nastuta, ez di gauza gehiago berre, Jateko mon, de repente. Jateko mon, gio gaina jarri onzea, maionesa eta erreta, ai, ama. Bueno, besarka da hondi bat, eta gugurian jarraitu berdu, behitu hemen piperrak, ze itxura hartzen nahi dian, eskubi joakin hau dut, ite jandik hau, ras, bale, vuelta eman, hau horrela segin, patata ire bi vuelta, eta patata azkau zubasuan, Hola, potxa inda gartzeko, eta geho, pixkia gehiago bihuntzea janean, geho, egurra emango zio, kainetik urruzkari jarri eta barrutik bihunak geoteko. Eta, guain bihar deuna da, bisigua martxan jarri. Zein bihar dio bisiguai martxan jartzeko. Ni, gu bire jau, hartu hola. Galtza fina o lorilla erabiltzek? Lorilla. Lorilla, bale. Hemen, ebaki bat imen, nola? Ebaki bat, eta gio errexo irikitzeko igual, ez da? Gau jakiteko, noiz doin nina. Hortik garrapatzeko egin da daun edo ez. Vale, horrite jok. Hemen ikateatzean, ezur hau, hemen koitika, ikateatzean, batzuk buruak ine bai, Vale, akrestita hori solto gatzean nian, txak, indatak. Hau mioek, hau lehenuita. Vale, lomitu egin jok ostatzeko, ez da? Vale, olio pixka botatze jok, gatza botatzeko? Vale, tori, amuakin botatze alde parrilla. Bai, ikusteko amuakin harrapatetako badala.
ze freskua da hon, behitu begila nolakan. Eta bisigua askotan jendia parguakin da beste arraigorri batzukin nastea, baina garrantzitsuena da hemen puntu beltza auki behar dula. Hoi da, Puntu beltza, hoi da, eta begia hundit ja. Bai, bezala ez da. Hau tarifakua da luztet, Bai, itankera hartzea aldio tarifakua dan, gailegua dan, obertakua dan. Bai, Eta azoreztakua ere, bai, ua luzio, da estubo, da. Tarifakua, hau bezala potolua, da gorri ja. Hemen guadek naranjatuko. Naranjatuko. Gailegoare bai, naranjatuko. Eta zapore aldetikan edo presiatua gua zein izango genian dekela? O depende sasoia igual, ez da? Beti, ni tarifakua, da hemen guare bai, Bai, Da gailegoare bai. Honena Gio azoresekua igual pixkat, urberua guak igual pixkat, edo... Ez, urak notza daude, Bai. baina gero da transportia. Ez teka harrapatu eta urren gunean hemen. Hiru bat egun bertu. Karo. Arrai honena zein da, uretikan kanpon demoak gutxina da makina. Hori hartu alde zuedatua. Igual du txitxarrua, sarbua, o lupilla, o bebixua. Denba gutxin da hona aurreatik kanpo. Hori aitonak esatea. Aitonak esatea altzin. Pamari hartzak. Vale. Ona. Habla ja jarri deu, gatza, manda olillo pixka, eta jakun litzake parrilla. Vale, parrillan zein bihar dezu. Hau pasa zula ikusiet, txukun lagazu burnillak. Vale. Eta guain hemen jarri. Jarri, pixka getxikoek, horrela xeutzikoek, Pixka getxiko zio. Vale, Juan Mari jaunak ere, arek eharra esate zine baizeakin, antxuakin, Loindako antxua ja ez zailo gustatzen, Loindako antxua. Zeta. Getxo? Hortxe. Vale. Dagoen ikuek jarri. Goen gaine jarri? Ba, venga, jarri zak, ire kontu. Eta, zuzenian. Esan dezu, 20 minutu tarratitula, gutxora, media 10 minutu alde bakoitzetik? Segun super nolakoa don, bai. Super kontrolatzen, lau buelta o bost buelta, ez da importikan. Vale, orduan beti bai lau o bost buelta, bat eta bat inoiz? Ez. Beti buelta baino lau buelta o bost buelta, matezka. Lau buelta o bost buelta. Vale, geho, zuak zein biharrik, asko errez, ta? Esan dezuna erre inberdu, ez tegu egozi biharriz. Egozi biharrez, inberdu, arraiak erre. Nei guri guztut zailo, azalare, kurruskari gelitzia. Claro. Zelan, altur hontanek egoz egitea. Egozitek, dudi gabe. Ba, hemen egongo gaituk atento egongo gaituk, eta bitarten ingo deuna da, ba, adibidez, ni tomatek eta zuritzen jungo nago. Ez, behitu, gauzat ingo deu. Refritua prepatuko deu, bale? Refritua prepatzeko, esan deun bezala, hemen dakau, baratzuri aliak, ez da? Zurituko ditugutenak, eta hau ere bai. Pina da, gero olilua. Zeiten dezu, olilua jarri zuzenian lapikuan? Bai, hori gero igual zikitu ningoek, Oan ingo deu. Ingo deun prepatuta utzi hemen. Mostuta eta prepatuta. Olilua, bergina, ez da? Bai, hoize. Zema, txorrota ehar bat? Bale, nahikua. Bale, nahikua. Baratzuri ale, 3 hauekin nahiko izango jo? Bai. Venga, ni zurituko eskita bai. Gero, piperra bai, piperra ez, hori... Gindilita, hori Pixka pikatzeuna. Bat eta puskauta. Trak, hola, ez da, golpetxu eman, tak, eta botata, bale. Hori ere batzutan izatek, bat bota eta xo-xo, eta beza, bi botako xo, eta geho pasa. Geho pasa, bai. Kontu zuri berda horrekin, ez da? Bai. Eta orduan zuek, kelepario eta holakoik ez tezu botatzen. Oik eta janazko botatzek, roda bai joa eta vuelta eta ite zaio nian. Guk ez zeio botatzen sekulan, Ez, sekulan ez. Ez, bizigu bai, roda bai joa. Ez errei. Gio refrito edar batin, da listo. Refrito egin. Ona. Hilda gelitze da. Ondo. Bueno, beste trukon bat baldakazu guri kontatzeko. A ber. Bueno, arraia, pixkat, beti komenia gutxizio inateatzea. Vale. Horrekeo, olillo beruak inda, horrekin bukatzen zubitia. Vale. Bai, ezurrak guztiz hau ateatzen bada, pasata da hola, ez da? Pixka kostatu irikitzen ezurrak entzen. Pixka lagundu inbertzaio, ez da? Labanakin da hori. Nik dana izate jo, ez bildurtu, gutxi inadolata. Claro. Hobeto da pixka puskatzia, ez da? Claro. O bestela zean, utzi, bandeja baten utzi, pare bat minutu, da bere beruakin, behitea. Karo. Hori ere ikusi izateat, ez da? Tak, igual, itezue bakizuela da, eta ba, bandi maila ez dator, baina atea eta hor reposon lau bost minutu, arrozai ematen zaion bezala, ez da? Bai. Ez que jende batzuk, ez batatzen, restauranten eta, enzala jaten, itxe iten, demo bat eta arraia izai egon bertzaio, ez arraia jendien zai. Dudi gabe. Hori da, pixkat zaiotia, arraia puntxuan atera bezala atera. Dudi gabe. Bueno, eta hainbeste bixigu erretakoa, eta gaina guain eharra dakazuena, ez da? Bixigu eguna. Bai. Kiston triskantzan montatzea hori joan bixigu egunean, ez da? Eta gaina urtero, geho eta gehiago. Nik gauzat esango zut, hau iten nahi nintzala, nahi gustatzen zait batzuak,
antzekuak moztu alde zen herrian. Zeatik, bat fin-finan mozten bazu, eta bestia potolua, eta bestia ez dakize, bat herritea, bestia gordinik gauenikan. Ondo. Bueno, ze topatuko dugu asteburuan, zean, bixigu egunean, ze topatuko dugu bertan? Rengo urteko antzeko izango da. Vale. Oto ordu izango dira, 220 personako, zerrezile bakoitza, bixiguakin, aurretikan antxuga, sopa bezkaure jarri due, 3 entrante, eta gero bizigu bat da postriak egin. Erarilea, eta gero izango da, marmitako ere bai. Marmitakoa, bale. Jendientzat, zinentzat. Eta gero txapelketare bai, elkarte artean. Elkarte arteko txapelketa eta elkarte artean zeitea, bisugua zeneko beto erre? Bai. Vale. Eta gero... Ego epike harra, engo sozidadetan elkartetan horrez, ta? Asko. Bi harrek elitzan ez, eken ditzen kontentu. Dana irazi nahi. Dana irazi nahi. Gero jueza, gehienetan gu izatek gazei. Bai, Jose Miguel, nit, harrekin ite jo, txapelata kopa bat eman. Bai. Eta ite jo, organizazioak, invitatu, baseitako, o feitako. Vale. Bi personentzat. Ambiente polite gote. Ambiente kistona, eta gaina urtero, geho eta gehiago. Ez tropaik handa egongo aldare bai? Ez, aldatzen dituen, marean gora berakin aldatzen dituen. Vale, marea gatikan. Vale, oza, beti, izateguan horre baien egun berezi hortan beti txapelketa, ez da? Oza, estropa egunak tokatzen zen, bai. ACT o RCQ-a, baina orten ez. Tinglau gehiagi herrian, dana batea. Da, igual komenia. Igual komeni bat asteburu baten da bestian, ez da? Bai, porque arraunak jendez asko ekartzeik. Bai. Da, gero biziku festanet, danak horre ibiltzituk, eta taberran sartzeko ere pronuak izan zituk. Eta kotxia aparkatzeko, eta besti dego, eta daneako problemak, bai. Da, gero herriak eguna nola aldatzekoen, gehiago aprobetxatzeik. Budi gabe. Azepukara gehiago. Budi gabe. Bat biziku festana, bestia arraunena, hostelerik izaketa. Eta gero, egun handi honetan, izugarria izatekenaek, bizmari hor, herri erdin plaza ondo hainbeste parrilla jarri da, eta gero herriko profesionalenak egote zeatela gainea horre, iten dana bixiguak, hori berezi izango ere bai, ez da? Zeatikan, ez da normala, herri askotan ez da ikusten jatetxe guztik elkartzen diela leku baten parrilla batitiko herrira etortzean guztiantzako, ez da? Hori oso polita, Dana egotea, da gero parrillak, lau parrillak jarri. 8 izako ikatzek 15 kiloko ondio jekin. Eta izan diat, 110 bizigu erretze diala, zerbezi joko, o 115, eta jendia Filipeutak elitzek. Zemat arrazki atatzeuen. Festa polita, Da, 15garrena, aurtengua. 15garrena. Ona, Broman hasi, eta 15, Eta hasiguan nolatan hasiguan? Zeatikan hasiguan bizigu egunana? Hori joko alkatiak, nahi zein bat zeu zer, biziguai... Omendu, bai, eurra. Omendu dut, proba ingo dugu, aurrenek urtia da. Oso ondo atea zen, segitu ingorko jau. Segitu, pandemiako 2 urte etzanin, da beste danetan, 15garrena. Aurrera. A ber, honez, aurrenengo gueltaiteko presaldao? Bai. A ber, kutsiko aldean nahi saltzen. Bai, Altza, izaltzaldetik. Izaltzaldetik altza. Tak, aurrena separatu, beste atzia. Txak, iarra paratu ekarriekena. Maravilla, irutze zaitek. Eta hoke hola egin da ikusi, ez da? Bai, oan, buelte eman, ja. Eman ningoltzio? Bai. Venga, basiak. Tak. Honezio, ekarri bain. Zua hemen do. Bere lekuan jarri. Olio eman da, nola estan peatzen. Gero zugarek importantzen japa du, Bai, zuak indar gutxia gania askotan gehiago peatze zaigu, ez da? Claro, bai. Zua bizka bixi marrego. Zua bixila eta burnila bero-berua da honean, errez. Eta gero hemen dartea zaigun hemen, torre faktitu, ai, ama, ze gauza hona. Gio nahi jendiak itikenare, hauek endu, beste hauek endu, eta ni penatu iten, nauk. Hoi edana nahi guztatzen zizkitek izkin hau eola kriski. Ez urrizkinak eta, bai. Arakila honena, ez urra aldapen erotiela eta hemen egilek, Dudi gabe. Bueno, hola, iman zio, lehen da biziko vuelta. Ona, eta esan dekola, 2 3 bihar eman berko ziola, ez da? Bai, segun, hone lorize marre gaine eta, bai, 3 gola vuelta emango zizkau. 3 gola vuelta, bueno. Emango zizkau. Emango ziot. Bueno, aurrenengo eman ziou, eta urrengo emango jou, erreportaian bueltan. Kungo geana da Bilboaino, bertan ikusiko zuen ze pulperia da hon, eta ingo duguna da esautu eta goxatu. Goazen bertara. Aupa Joseba, guk Sergio, Kaixo Joseba, Carla, Kaixo Joseba, eta Hugo gara, eta eskerrik asko etortxagatik gaur Zurranbarri auzora, Gonbaz pulperiara.
Gonbazpu urteperia sortu zen Iraiton eta Monengatik, Galiziatik etorri ziren, hemen lan egitera Bilbora, eta hau zabaldu hemen. Ja 50 urte darama zabalik, hau familia negozio bat da, eta ni 3. belaunaldia naiz. Gu ezaguna gara, batez be, Olagarro gatik, baina ere eskeitzen dugu jendea etortzen denean jaten, okela. Adibidez, Galiziako Beia, Idia, Guaiuk, eta bar. Eta arrainen artean, lupia eta erreboioa. Hemen egiten dugun sukaldaritza tradizionala da, baina batzuetan toke modernu batzuk jartzen dugu. Hemen ez daukagu eguneko menurik eta karta eskaintzen dugu egunero. Gure plater izarrak dira olagarroa, olagarroanka pankon, txuletoia eta idi kroketak. Eta bueno, esklusiba bat emango dizuet, dela restaurante berri bat, zabalduko dugula, Bilbordian, Kolon de la Rategin, Lume izenekoa. Eta honen berdina izango da, baina bueno, toke desberdin batzuekin. Eta orain gura baduzue, joango gara egitera gure plater izarretako bat. Gaurko errezeta, olagarroanka pankoan izango da. Lehenengoz, olagarroa egosi behar dugu. Egosteko, uran jartzen dugu eta 3 alditan sartzen eta taratzen dugu. Olagarroa beldurtzeko eta euren fibrak apurtzeko, bestela oso gogor geratzen da. Olagarro ondo egosteko trukoak dira olagarroa 3 alditan sartu eta atera, eta gero ere denbora oso ondo kontrolatu behar da. 40-45 minutu aldera utzi behar da. Ondoren, hanka bat hartzen dugu eta mozten dugu. Jartzen diogu tempura bat gainetik. Pankoan jartzen dugu. Pankoa jakizuen bezala, ogi berrindu bezalakoa da, baina patata fekularekin eginda dago. Errezeta hau nire aita asmatu eben, buruari bueltak emoten, egiten dugun kroketekin, ere pankoan egiten duguz, eta egun batean, berari bururatu zitzaion, olagarroanka bat, zatitxa eta pankoan egita, eta hortik ateratzen. Eta egia esan da, gure bezeroei asko gustatzen zaie. Hanka hartzen dugu, zatilodietan zatitzen dugu, eta platerean ja, olagarro egindako krema batekin, jartzen digu pixka bat behan, eta ondoren zatitxoak oikaldean. Gure produktu izarra olagarroa da, eta astean 200 kilo olagarro inguru erabiltzen ditugu. Katxelo bat jarriko digu albo batean, pimentoiz egindako maionesa batekin, eta azkenengoz dekoratzeko amaituko dugu lore batzuekin, alga guakame batekin, eta kalamarreko tuie batekin. Bueno, Joseba, hemen daukazu olagarroa pankoan, eta nahi baduzu daztatu, jadakizu non gauden, pulperiagon bat, eskerrik asko. Ai, ama, eharra pulperia, Joder, primerakoa. Benetako deskubrimentuen dietela guantxe, eta area pasatu behar nauni bai, olarro jatea gainazea panko proiektu horrekin, gio olarro normala, karpatxo harrak dituzela badakit, eta guain Bilbone bai. Gora zuek, jarraitu goxatzen, da goxatu arazten, olako produktu errakin, ai, ama. Bueno, hemen behitu, piperradak 6 itxura hartu digun, eharki dakau, pare bat minutuan ateako deu, patatak ere bai, eurre eman diotu hain, eta azidia ja behitu, kanpotik tostatzen. Honeire, baizte pare bat minutu emango jo, eta ateako ditut papeleta, eta piperrauek bertan oliontan prejituko ditut. Eta inbiarretena da nik, entxala egiten jungo naiz, hau zurituta jarriko ditut. Bale, eta horrei buelta bat eman dio, hemen, haiginan nien erreportaia ikusten. Hemen da gazu, zu kontrolatu bain, Ni ja zure esku utziko, eta zu beste bueltat eman, ona esuna. Emango jo, beste, eman jo, naek enian. Bale, eta bisiguak, bueno, guen esan desun bezala, bai alde batetik etortzen dia, gero bestetik, gero handikan, baina zin da sasoik onena bisigua jateko bestela. Horreukiko adugu, ezta? Hemen beti negu partian harrapatuek, ezta, bisigua? Bai, jateko da honena, igual, agustotikan, enero bukaera arte, eta gero botatxetu, arraba botatxetu. Bai, arrautzak eta botatzituek. Huebak. Bai. Eta gelitza grasi gabe. Ja, plako, ez da? Plako, bai. Hemen lomonen plako gelitza. Ja.
fresko izan dare, ordu gutxin da, atzera dare, ez daka beste zaporeikan. Ja. Pare bat hilabete, hola izatea. Osea, pare bat hilabete hor triste horiek gitzizkik, eta bestela urte guztiako balitxoik, ez da? Bai. Arrai bakoitza bere zikloz, eskak. Rodabailo bai, Juli Juan. Dudik, gabe. Lenguago bai, baina bisugena da hori, ziklua. Ziklua. Urtero, Urtero. Oie bai ez duela fallatzen. Bai, hori bai, bai joaztela naturakin batea, ez da? Hala da. Bueno, eta... jubilatu zeanetikan, lehen esan dezu pasia pixkatit ezula eta hola, baina ez dakit hobi berriak hartu dituzun, o ez dakit, guain gehiago jute zean beste jatetxeta, gio ikusi zutor, hemen ez dakit oso sinefilua zean eta pelikula asko ikustea jute zean, o ez dakit? Festivalen jute naiz. Festivalen danen zinia eta jute nezola, baina... Da atzalden beste paseo txiki batin, itxeakun. Leheno itxean denboa oso gutxi pasatzen, oa bintzat pelikua zu baletzet, telebiztare bai, eta... Guain, ze pelikua, ze letra txikiak eta izkinak eta dana. Dana, leheno, deportiat ezkelak ikusten ditu. Da guan, dana letzet, lazela. Bai, ni fase hortan nitxio, bai, atzetik aurre azten hau. Deportiak ikusten izki, telebizta deportiak eta geho, ja, bai, oiek, eskela batzutan. Ona. Eordun etxia txukun eukiko, ez da, hautza dana kenduta, eta beste dana inda, eta dana beti dana prest, ez da? Bai, demoran ikuak, zekat, daneako. Itxain eateko, eriko letu, kurusik erramakete izbila tarteka, Jope. porque problema dio, kale atea ezkeo baki zer dan. Bai, liatu igual, ez da? Bai. Bai, hortze problema, bai. Holako, hosteleruak holako joxiak, ja. Claro, hostelerikoa bakin noa jutea. Hola, oitu beha, eta hosteleria juteak, eta... Taberna. Bai, eta hoi baseo Mariano bat, gure barko esaitzezuna, eta esatezun, arek, bebernos bueno, pero da alegria. Da alegria, hanka sartze jugatzutan da, gero horrengo gunean da motu, nekatziz lamar. Hola, de gori, bai. Eman horrei vuelta, ikudeatu hori. Buah, patata hoe zeudek. Eharra marabila indiunen. Patata eharra. Gauza nahi patatak, Hori jaten nien horrezan azatzen, Hori bantxe esan dekegila. Hau jaten, nire etxian, gaina bestean nahi egintuala, eta gaitu gela, behan du izte baitzan etxea ezuan patata bajaten, ni loko. Aurrenengoak esitze dituenak dibitan bat den ba. Venga, patata gabe. Iritsi urrena puntuali. Hola, esate zian, amak. Iritsi orduan, eta jango zu patatak. Bestela patati gabe. Zuek patatak eta txuletakin da beti ateako dituzu, ez da? Bai, patata leheno gehiago baina. Piperrak atatzen ditugu, txuletakin da. Piperrak. Piper gorri horiek. Pikiluak. Pikiluak, bai. Pikiluak, ez da? Egila pikillo behar batzuk, gauza erra. Hau hemen jarrikoet, desente koipedaka eta iragazten jarriko dugu. Hau listo doia? Hori listo dago, atea eta kudeatu. Atea, ire kontu. Zei txura zekaken horreki. Ai, ama. Sarbo real emateiko laguain, hola, etxetxi errepuntxu horriekin. Ez dut no, emendikan, ez urrau. Bai, zuek ikusteko, are egin behaiek ikusteko. Emendikan, berri. Tak? Vale. Eta ezur hori hola, erdi txintxilika da honian. Bai. Ja? Beti emendikan nena gehiago ite da, lehenuo. Bai. Hemen romua nola lorilloak ba. Hor beti helduta egotek, ezta? Labana bat berraldeko, ose hori askatzeko kanpoaka. Hemen bakat bat, Hor baldakazu, bale. Ona. Zuk A ber, zuk, hemen, ekin, gu ikasi inberdeuta. Ikusi eta ikasi. Aurrena, azalak ondo askatu, ezta? Bai, emendikan, a ber. Bastarretikan. Traka. Txiki. Oide, eta beti bustanaldia errexago ateatzea, baina geho bestia lagundu inber. Hemen nola doa mutxizio ina. Puntxuan daga. Puntxuan. Gauza eharra indigo horre bai. Eta hola, nahi zuena, gaurkuan bixigoa gota deo, baina txitxarro bat animaeka zue, o sarboen bat edo, Ego zer gauza, Sarbo ere, bai. Baleko teknika hause. Vale, inberdetena da. Refritua jarriko imartxan, ez da? Bai, hori jarri bai. Vale, refritua mentxe jarriko jo. Venga, endar pixat emango zioket jo. Oso ondo, eta refritua martxan. Beitu, hoi da, bendin pixka puskatu inbiara, garra. Puntxuan atea ju, Bai, egarka do. Hoi zuzeneko lanetan ez tegerresa izaten, Bai. Hemen, telebiztan, taga, puntxuan ateatzea gauzak. Boa, begila, jende asko jate aldu begila, ateatze jokenia maira. Izan duzia. Netzako utzi aldeek. Nik ozian haunian jatet, Kenduko jot? Jokendu. Hortxe utzi izan, nik hori hola emateziat eta venga, barroa. Hori kolageno, ez da gizatak, baino
zaporia, arrazekak. Kolagenua gala, bai. Kolagenua galanta, oki berdiko horrek, bai. Peatuta gehatzen zaizuta, paladerrian. Ia benizkinako ezurraketa kendu, aldana. Ezurraketa, pixka tripalde horiek eta pixka garbitu, ez da? Hau guk kendu ditu jo baino, zupatzeko, Bai. hemen utzuko jot, Vale. Ona, earrein digu. Bueno, eta hau da hontan plana zindakak, Xixario. Hainbeste urte eta gero beti udan horre onda, zeiten zindek azkenengo da hauetan. Ba, lehen urten daula, nola guan temporada aztean estropena. Bai. Estropa ikusteakun. Hien bukaeran Galizien aztea. Bai. Ares, o, no? Koruñan da bueu. Vale. Da ara juteko idea, kab. Iru lagun gozti. Estropa ikusi Koruñan, han login. Da gurre egunen bueu aketxi. Han ez beste estropa ikusi, eta geho igual igande gauen groben gelitu. Da zelenen buelta. Earra plana ahi. Lagun giruan, lasai. Uztailen berriz jokatze erretian, da berriz beste buelta iteko. Beste buelta. Da lekeiti bat, Osa, egun berezidanetan horre hongo aizordun. Oriotarrak estropakin zehose bereziak azue horrez, da? Zeka horruna gauza estropa, eta geho gure erreala, gara. Ebak egor zain duen entrenadore. Hombre. Launa. Imano laundilla. Anuetare jute gatzik eta... Eunduko historia jaiten nahi deke, Bost urte segidan, Bost urte segidan, gaina bost urtetan Europa zailkatuta, katxiz lamar. Horrek sekak, hori, estropetako kasta, Oizate, el patron. Patroia. Gatza barrun botatze aldio pizkat. Leheno bota jau. Leheno kanpotikan horrekin nahikoa, ez da? Horri botatze jau, ospina. Bai. Eta geho, batzu jakiteianen, aterin oski jau. Vale. Batzu jasitituz, hortik atea? Bai, honea, kutsare batekin jo. Vale, zena ez hemen. Espuma ez batekin. Platertxo bat hemen. Gaina botako eskap, Vale, jarri hemen, venga. Perfecto, nin berditen nada bakarrik hemen. Bigin dila moztu, horrei gainetik botatzeko. Hola, boroil batzuk, eta hori ni ustez minutxu bat gehatzen zaio, ez da? Hori ere, ez dia errebearre, erretzen bada, amargo puntu ematen dio. Ez erreberrez. Eta amargo horik ez du nahi hemen, Gana, goxotasuna nahi dugu. Vale, honek ebadaka hemen txe. Tipulina, gindili eta pixkat. Ate nengo ditut, Ire kontu, hemen txe gutziko eskit, leku egin goite hemen. Hau honea, hau kanpoa, eta hortxe dakak. Hau erraminta baila listo, haure jaso. Eta errefrituan aziten dek, behin botan eta listo, oleno esanteken bezala, nola da? Buelkua. Buelko bat, buelko bi, pare bat ite aldituk edo... Bat ite jo. Bat ite eta listo. Vale. Hau geixo, berotu. Hori guain, beste golpe bat eman? Bai. Vale. Orduan horiek ateat zitu, erre baino lehenuo, eta baino hori beste golpe fuerte bat emate jo. Da baino botazio honi ospina. Arraiai. Arraiai ospina. Hor dakak. Hortikan botako jo, gonen kutsarita bat. Ez. Hola. Vale. Hemen inbiarretena da ni patata hori gatza bota, piperra hori ere bai. Horrela xe. Arra funteka hori bai, piperra da nahi. Hau edanak honea botako eskiu. Eta txizlama, Joseba... Amo ere mekarko jau. Ni patata bat jandi nahi gabe. Erori neketa. Bueno, guantxe Xixarion tope ibilikok, ez da? Guain zazo jau izangoek eropena, ez da? Guain, aztek ja irailen erdi arte hola, eunero. Da, azte bukerak eromenak. Hemen botako jaut? Bai, zen pixkat, hola xingo jau. Vale? Eta, gainetikan. Horri, bota. Bota? Bai, danen. Soñu hori ate berdu, Hora, azkenengo puntu hori itia, ez da? Ordini pixka gehatuana, ragarra. Da, horrea bolkatu. Horrea bolkatu. Vale. Zarria ionea. Takizu eze zaila da honen. Zaila zio, baino. Txapelketakua. Baino la pixkat hori muitu, ligatzeko. Aukeran pixkat olio gehiagi botaiat. Bueno, baina... Balekua, ez da? Ego jartze deu. Bai. Danen, bota. Hori beki jenu. Bizikan zioketa. Karri hori. Eta hau jartzen dio, zeatik hor, errepuntxu batzuk gelditzen dira batzutan, eta errepuntxu horrek geure amargatu ite, ez da? Hori joan nola jutean, tarteka, beti jartze jo, kolore bat hori. Bueno, eta hemen bai, bios pintanto, txiki, gatza lorilla bota jotorrei, eta hemen guain, olio pixkat. Bildorre gabe. Eta launak, behitu, ze menuin deun. Xixarioko, bixigu, famatuta earra,
Entxalada tomatiana, patata pare bat, piper batzukin, laguntzeko. Eharra egin dio. Gaur baize gaur egun, etxekit gaur egun ez da ikusiko gaur egun. Hau gatu jate. Ez laguna, guantxe, gaur egun ikusi eta hau gaten gatuko da. Agur. Eta azte buruan, hori joa, ondo pasatzea, eta ez pasa.